Elikadura da kapitalismo txikitzaileak dauzkan kontrasan guztien gailurra ukitzen duen gai egiteriko bat. Izugarrizko sarraskia egiten ari da munduan zehar, eta horren aurrean nolabait iraulketa bat egin behar da, jendea esnatu behar dugu, jendea reflexionatu behar dugu, eta uste dugu posible dela erantzutea. Eta liburua horretara dator. Nire esperientziatik abiaturik, iruditzen zait oso importantia dela konsumitzaileok esnatzea eta konsumitzaileok gure artean elkartzea. Kolektibo egiten dugun bitartean oso indartsuak izan gaitezke. Azken finean, multinazionalaren mina handia ematen dugu baldin eta gure baitan antolatzen baldin magera. Beraz, jan eta jabe da liburuaren izenburua. Jan gozatuz, berreskuratu behar dugu janak duen gozatasuna, ematen duen plazerra. Aldi berean, modu kolektiboan, behar dugu gure buruaren jabe izan. Gure burua personalki, gure buruaren jabe, eta herri bezala gure buruaren jabe. Eta uste dugu posible dela. Proiektu egingarria ditu Euskal Herrian, eta hori erakusten dugu liburu honen bidez.